Eskoletan hainbat berrikuntza lan egin dira udan zehar. San Antolin jaien balantzea. Asteburuko agenda eta ondarrulekito lasterketan izena emateko azken egunak. Eta amaieran erreportajea. Lekitarrak Eusko Label Ligara igotzeko playoffa jokoan izango dugu asteburuan. Datozen egunetan giro eguzkitsua eta temperatura beroekin jarraituko dugu. Ikasturte berria hasi da eta ume eta gazteak badoaz berriz ere ikasketekin hastera. Hori bai, aurten berrikuntza nabarmenak aurkituko dituzte ikasgeletan. Ebakuazio plan berriko segurtasun neurriak ziurtatzeko hainbat lan egin dira udan zehar. Horien artean, eraikin gorriko argiteria berriztu da eta koloreetako eskolan barandilak egokitu, ateen kitamiedos deritzen barrak jarri eta ate batzuen tamaina handitu eginda. Gainera, bi eraikinetan, gorrian zein koloretakoan, alarma sistema berria jarri da ebakuazio sistema hobetzeko. Bestalde, aurreko ikasturte amaieran, eskola eta aurreskolako patioko jolas lekuetan ere hobekuntza lanak egin ziren. Aurretan nerabeentzako jolaslekuak hobetuz eta segurtasun handiagoa bermatuz. Guzti honekin, dena prest ikasturte berriari hasiera emateko. 2018ko San Antolin jaiak igaro dira, eta orain honen balantzea egiteko ordua heldu da. Aipatu beharra dago ez dela izan arrisku larririk, eragin duen gertakaririk, ez da istilu larririk ere. Jai lasaiak izan dira. Fenomeno, nitzako mundial. Nik ikusi duten dana, ondo zunda, giru izan da edarra. Nitzako ondo, ambienti ona egon da, jenti bai, hilen batian asko egon arren bai, nire ustez, kanpotik ustez ez egon arazo handirik. Aldiz, herrian izandako kalte materialak handiak izan dira. Esaterako plaza azpiko komunetan apurketa larriak egin zituzten eta parkean ere kalte nabarmenak egon dira. Hala nola, barandila zati bat hondartzan botata agertu zen irailaren 2an. Gainera antzarregunian, lehen aldiz, kuadrilla gehienek antzarteka erabiltzea aukeratu zuten. Izena eman zuten 90 kuadrillen 162ak aukeratu zuen antzar mekanikoa lehenengo aldiz, antzar naturalaren autua gaindituz. Beste mailan antzarretan esango neko girua edarra, bera jaia baina hobiago izan da. Ze jaiak ez da izepazan da, gora beraka fallo etxen dabe. Baina zaharretxan ikustezuna da guretatik urtetan dabe antzarrak jautzik, altzada erdiri bestala etxen. Hor zer nahi da, harinei etxe hotze dut, harinei soltaten dabe. Iguala postureo pizkat gehiago normala baino. Nabarmena ere, emakume harrapatzaileen kopuruak gora egin zuela, guztira 24 izanez. Bestalde, jaietan beti daude zenbait ekintza besteak baino arrakastatsuagoak direnak. Hemen eskolapien ipintxia beste musika mota bat, eta beste jente baten, beste saso bateko jentintzako musikit ipintxia bai, ondo etxen dau, zeholan, ambiente desbardinetako zu, jentia repartiuteko bai. Peizuzko zezenak zenbat jente erakartzen daben da, ikusgarria da horrek etxen dabena. Istulezen konzertu edarra izan zen, ganera aurten aulustiko tantzare japelagun euki dabe, eta horre jazetan, benetan, jaiak dotorek izan dira nitzako. Azkenik, jai batzordeko kideak zoriondu egin behar dira 2018ko San Antolinetarako prestatutako egitarauagatik eta honek izan duen arrakastagatik. Eskerrak eman baita ere, ekintzak aurrera eramatea posible egiten duten kuadrilla, voluntario, talde eta udal langilei ere. Surfa gogoko baduzu edota kirol honen inguruko jakimina badaukazu, zapatu honetan hurbildu Karraspio hondartzan ospatuko den 7. surf egunera. Bertan, surf ikastaroak, Axi Muniainen masterklasa, txiki surf txapelketa edota rock and roll kontzertuez gozatzeko aukera izango duzue. Surf munduarekin lotutako egun zoragarria igaro nahi baduzue, etorri 7. surf egunera.
Bestalde, gogoratu Ondarru Lekitxo lasterketan izena emateko azken eguna irailaren 20 izango dela. Tximista atletismo taldeak antolatutako 3. kostaldeko lasterketa irailaren 22 ospatuko da. 16 kilometro izango dituen ibilbide hau Ondarrun, Asi eta Lekitxon bukatuko da. Gainera parte hartzaileentzako autobus bereziak jarriko dituzte Ondarrura joan edota Lekitxotik buelta egiteko. Sartu www.herrikrosa.eus webgunean eta eman izena. Azkenik, kontuan izan kiroldegiko ikastaroetan izena emateko azken eguna irailaren 16 izango dela. Zumba, gap, yoga edota beste hainbat ikastaro egiteko aukera izango duzue bertan, lurrekoak zein uretakoak. Zatoz kiroldegira eta eman izena. Irailaren 28an mugarik gabe dokumentala aurkeztuko du Patxi Usobiagak ikusgarri aretoan. 2 aldiz World Game edo munduko kopa txapelduna 2006 eta 2007 urtean, Europako txapelduna 2008an, munduko eskalada txapelduna 2009an, Espainiako txapeldun 2 urtez jarraian 2004 eta 2005an, eta amaigabeko zerrenda luzea. 2010 urtean izandako kotxe istripu larriak eragindako hernia diskalaren ondorioz, eskaladari agur esan behar izan zion. Mugarik gabe dokumentala eta ondorengo solasaldia ez daude eskalada bizi eta maite dutenentzat soilik zuzenduta. Bizitzan diziplinarekin helburuak lortzeko gogor saiatzen diren guztientzat baizik. Sarrerak salgai 8 euroren truke, kulturretxian eta traolan. Animatu! ¿Sabe en qué consiste mi trabajo? Hago adquisiciones. Miro hacia arriba y atrapo lo que cae del cielo. Depredator. Espazioaren mugetatik hiri txikietako aldirietako kaleetaraino datoz, unibertsoko ehiztaririk hilgarrienak. Orain gainera, sendoagoak, zentzuzkoagoak eta hilgarriagoak inoiz baino. Beste espezie batzuen DNA-arekin genetikoki hobetuta. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Gaur giro motelagoa eta freskoagoa izan dugu. Temperatura 25 gradu zentigradutik bera geratu da. Haizea iparraldetik sartu da eta hodeiak ekarri ditu. Arratsaldearen hasieran zertxobait argitu eta ostarteak zabaldu dira. Barikuan eguraldi egonkorra izango dugu. Eguna moteletik hasiko dugu eta baliteke anemenka euri zipristin batzuk botatzea. Goizak aurrera eginala, hodeitza arindu eta arratsaldean ostarteak zabalduko dira. Temperaturak, eguzkiari esker, apur bat igo daitezke. Zapatuan, eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Goiza lainopean eta arratsaldean eguzki giroa gailenduko da, temperatura maksimoak antzekoak izango dira. Domekan giro eguzkitsua nagusituko da, ekialdeko haize lehorrari esker, eta temperaturek ere gora egingo dute maksimoak 25 gradu zentigraduren muga gaindituz. Hurrengo astea udako giroarekin eta temperatura altuekin hasiko dugu. Asteburu honetan, Bermio eta Portugaleten jokoan jarriko da Eusko Label Ligako playoffa. Hau da, hurrengo denboraldian gorengo mailan egongo diren traineruak zeintzuk izango diren erabakiko da. Horien artean noski, Lekitxarra ere izango da. Aurteko temporadia oso ona izan dela, eta gero
beste bat nintzako garrantzitsuko dana, temporadi baino, mutilak hartun da bene jokeria, jai guztietan egon dizela internaten gauza gatxe ongo dira, danentzako. Baina, bueno, ni pentsatzen dut konfiantzi bakotela nik gentillak, geure mutilakin, eta horri biliko haila. Esfortzu handia egin dute gure arraunlariek urtean zehar, eta orain, maila igoerarekin ospatu nahi dute denboraldia. Eusko Label Ligako azken aurreko sailkatuak, San Juanek, bere lekua defendatu beharko du Traineru Galiziarren eta ARC Ligako Lekitarra eta Astilleroren aurka. Horrezte hongo diferentzirik esaten du modura, kale batetik bestera, tanda batetik bestera, hori kontarrelo bat da 5 kluken artian, eta hor, normalian zubertapurtxu bat daukonak eta onduen etxen damena, Borroka bizia egongo da beraz datorren urtean Eusko Label Ligan egoteagatik. Zorte on, Lekitarra!